Azokar. Bigarren eskuko azokar eta truke gune gehiago eta maziago egin baita batzuetan ere. Saretuz. Sarean dauden erakundeei laguntzak eman eta publizitatea egin. Bertako nekazariak merkatari txikia eta bidezko merkataritza bultzatu eta ezagutzera eman eta hauek kontsumitzeko kanpaina sustatu. Publizitate bidez gutunak itzaldia zergak jaitsiz. Jostailu bilketa antolatu. Alkatea, zer gautzea, zuen da izan zenatuleko Pentsatzeko multzo honi. Ni hiluratuta nago, zerunetan, horretan entzun dakua oso gauza importantea egiten dituzue. Askotan entzuten ditugu pertsona dituek edo gugeok eta beste batzuk batzen dituztenak, baina esketa dituzue gaiak oso ondo, oso kompleto, jo gauzak izango ian, eta azaldutako konpromisoak edo oso importantiak ere, ze egia da, proposamenak eta horrein zer entzuten zaituko gara, baina edozei gauza lortzeko importanten ezetetan bakoitza bere ikastea eta konpromiso pertsonal batzuk hartzea entzuten dituzuenak, segur nago bete dituzuela eta hori gabe izango dugu kanon artean hiri hori bat egin. Nio hori denak entzun da, hoen arte, segur nago momentik urte bat erabakitzen eta gauzak aurre ateratzen Bila zarra izango nahi, baina lasaioteko motibo baitu dela, benetan esku honetan egituko da gure gizartea zuen eskutan balima dago. Eta, guain, pixka zentatuz, hasi zaten proposamen edo idea batzu botatzen, guain, Aimarrek ipatu du ditun batzuk, magila batzuk daudela funtzionatzen, imaia, beste batzuk apuntatu beharko hobetzen edo azteko, eta hori, zer esateko, bat duzu, bertako nekazariak eta igual atzera gehiago egitzeko, baserritarrak, produktua saltzeko, eta horretan, udaletxetik bai general portu bat, ekoizleak, baserritarra berak, eta kontsumitzaileak kontaktuan jartzeko. Orduan, armatu dira sare batzuk eta leku batzuk, non berturak, edo barrariak, edo barrotzak, edo jateko gauzak ekatzen dituenak, aukera daka, erosin medituenekin harremanetan jartzeko, eta horien artean daude familiak, eta badaude ere, ostalaritzakoak, restauranteak, eta tabernak. Eta horrek egiten duguna da, errestu, baserritarra, eta tabernariak, eta familien arteko harremana. Hortako egin genuen lan bat, eta kontsumatzen ari da, egila da, horrek ere horretik hori da asko dakara, eta gero, hobeto egin beharko dala. Eta nik uste, bai baserritarrekin, bai arrantzarekin, eta bai janari, bertako janari produzen guztiei, biditu behar dugula, geho produktuek gaineratzeko aukera. Eta horretarako konpromisoan hartzen dugu, zehoz egiten baldin badegu ere, gauza gehiago egiteko. Eta aurrera gozateko dugu, bialduko dizuegu, idatziz, zer egiten dugun horretan, esanduko dira, gure konpromisoak hori buruz ere. Beste gauza batzuek ezan dituzue, nola, bai. Alkateak aipatu bezala ere, azokekin ere beste lan batzuk egiten ditugu, adibidez, kontsumo arduratsuaren bidean eta kontsumismoaren aurka oso importantea da berregipena bultzatzea eta zentzu horretan adibidez, hilabetero, udaletik azoka bat antolatzen dugu, lehen oso hiltzaileen eraikina zen eraikin horretan, eta bertan postu ezberdinak jartzen dira, eta edonon bere jantziak edo itxean dauzkan gauzak eraman ditazke saltzeko edo jartzeko bertaratzen dien edozein herritarrekin eta gainera baitere egiten ditugu azoka bereziak zenbait hilabetetan. Adibidez, ekainean orain bizitruk azoka egingo dugu eta bertan helburua da bigarren eskuko bizikletak saltzeaz. Horretaz gain ere aipatzen duzue saretu sareak,
egia esan oso sare importantea da, hemen Donostia daukaguna, eta helburua da, zuek gaurten egin dezuten bezala, kontsumo arduratsua bultzatzea, eta udaletxe bezala, laguntza ematen diogu sare horrek. Proposamen oso interesanteak egiten dituzuen nik azkenekoari txiko diot, postaio bilketa antolatzea eskatzen duzue, hori ustez zuen aldetik pausu handia dela, zuen postaioak berrerabiltzeko eta beste pertsona batzuei gana iristeko proposamen egitea, zuen aldetik jartzen eta hartzen den proposamena eta espero dut horrelako ekimen bat egitea benetan garrantzitsua delako eta zuen esfortzu hori ere badakia delako. Sentsibilizazio kanpainak erregularki egitea, baita eskolaz eskola urtean bitan hitzaldi edota ekitaldiak. Besteak beste, erosketa berdearen inguruko informazioa ikastetxe nahiz hiritarrentzat. Uraren kontsumoa jaistea eta hondakinak gutxitzea duten garrantziaren inguruan. Neurri gabeko kontsumoa gutxitzeko kanpainak egin. Sare bat ezartzea udarak eta supermerkatuen artean, galtzeko zorian dauden produktuak behatxoei banatzeko. Donostian kontsumo jasangarria bultzatzea eta hiritarrak jaberaztea. Adibidez, ura eta energia aurrezteko neurriak hartzea bat. Erabilera arduratsuak zaintzea. Adibidez, gutxiago ordaindu. Jatetxeetan iturriko uraren erabilera bultzatzea. Ur gutxi erabiltzen duten etxetresnak erosteko laguntzak eman. Eta plastikozko boltsak debekatu. Javier, Bueno, lan asko jatzen izan. Eginera hemen jartzen dian gauzak eroso garrantzizkoa dira lanak, eta batzuk intutzo egiten dira eta egiten ziren urte batzuk ere Donostian, bultzatuta udaletxea horretara urte batzuk ere, eta batzuk igual bideak egitu dira, eta pinkarkoian, dekatu duzu, jatetxean, baturiko uraren erabidea bultzatu, edo plastikozko boltsak supermerkatuetan gutxiago erabiltzea, eta horrelako programak egin izan duia batetxe honetan, supermerkatuekin edo restauranteekin eta jatetxeekin, igual indar pixkagatu bali mago ere, igual arrazoa kasu eta berriz ere, indartia. Beste gauza batzuk, patzen dituzuenak, batzuk egiten nahi garela, orain, jarraitzen ari garela, nik ere batzen duelako, eta beste batzuk montatu egituko dira, eta hogein antes egiten ari garen edo nixet, esplikatzeko zerrek edo nola. Adibidez, lehenengo gauza aipatu dezuna, sentsibilizazioa eta hezkuntza eta hori da zuek aurten egiten izatea kontsumoaren inguruan, zentzurretan adibidez udaletxetik urtero antolatzen ditugu antzerki batzuk txotxongilloekin eta pentsatzen dezuen eskoletan izango ziela ere antzerki horiek behi aurkarriak taldearekin antolatzen ditugu eta helburua da azkenian zuei gazteoi nolabait sentsibilizatzea kontsumo arduratsuaren inguruan eta nolabait kontsumerismoaren eremuan ohitura jasangarria bultzatzea. Zergari garrantzitsuenetako hau gure izaten da, kontsumoa oso garrantzitsua da mugitzea, nik esango badauket eta ziurrenik badakizue, baina Donostian dugun ura oso urruna da, oso kalitate honeko ura da, ez pentsa inoiz botila batean erosten badira hori izango danik eta horrekin egotean jarrizan martxan jarnekuetan eta pitxarrak erabiltzeko programa bat. Animatu nahi zaituzte edozin jatetxetan pitxarra eskatzera, esatuan bezala horrela lortzen dugulako kontsuma murriztea eta horretuko dugulanean pitxarra hauek jatetxe guztietara iritsi daitezela eta Donostia guztia Donostiako gura Askotan asko ura izaten da, hodietan eta berri galtzen dana, igual, añarretik etortzen da, etxeko kanilara etortzen da nura, etortzen da, eta askotan bidean ura asko batzen da, eta egitera hortan, oso hondia egiten
danak konpontzeko dauden alegia guzti, ze gartzutan ura asko alperri hartzen da, eta akaz bada. Eta nik uste hori ere gura da, eta poliki konpontzen ari gara, eta horrek ez dupentzen, beste gozago guzti hauek ere egin gara. Egin dezazue horre ura asko batzen dara, eta lan egin gara dauzkan ere, eta egiten dara gura dezazue. Ondakin gehiago sortzen dutenei, baita enpresan dienei, zerla gehiago ordaindu arazi gutxiago sortzen dutenei zerla gutxitu. Birziklatua izateko koloretako eta karrontzi txiki gehiago eta garbiketa zerbitzua hobeto auzoetan. Garbikuna moduko txekoak jarri auzoetan. Gertutasunagatik adibidez mugikorrak eta aparatu elektrikoentzat. Hauetan bere uneak jarri. Auzoetan edukontzi guztiak jarri. Birziklaketa isloteak hauetan organiko eta olioarenak jarri. Ondoren birziklaketa eta berrorabiketa derrigortu. Nik uste, ondakinekin, herri honetan danolak oso eskatuak, danolak igula berziklatu aitekela gehiago, danolak igula aldan neurri, aldan gutxina produzitu behar dela, baina produzitzen dugun hori, aldan gehiena berziklatu. Eta gila da, guain 10 kilotik hiru bakarrik berziklatzen bali maia, moa dela, udaletxe horretan ilunetan, malkizeia gutxinez, jotzea, eta horretarako gauza asko inberdian, eta hemen jatzen dituzuen batzuk, oso importantea dira, hori lortzeko, eta batzuk egiten ari gara, horrein ikatuko dizue nora komentaz asko daki, zebartaz arduratzen da udaletxean, eta hasik zeo zer esango du, berak ere baitula kooperatura, baina nik hemen esan ardura dela udaletxe batena, errestea, bakoitzak aldan gutxina produzitu, bakinak eta produzten dianak aldan ondoen berziklatu, baina gila da ere hemen esan dituzuen kompromiso horiek oso importantea dira. Ze lortzeko 10 kilotik 6 berziklatzea oso importantea da bakoitza bere etxean jakitea lanak ondo behar ditula. Eta ondo bereiztea, zer da plastikoa, zer inberan aparatosa batekin, zer da kristala edo zer da organikoa. Eta egiziteko, hasi uste, da. Lehenik, esan bada dut ez zintzen dituzela proposamen dugueak egin. Argi dago sorkuntzaren baitan, bardara ordaintzen, bakoitzak sortzen duen eta berziklatzen duenaren baitan ordaintzen bardala. Haten musu txikitxo bat eman dugu horretan, organikoa bereizten parte hartzen duena, ogarituz, baina bide luzea dugu eta hori da bide egokia ondo asmatu dugu. Garbiguneak ere oso garrantzitsua dira, etxeetan askotan dugu elementu edo zabor asko, ez dakizkigunak gutxi esikaderak, domestiko zarrak, eta hauzten behin horrean garbigune bat egik izan, berdia atotxareka, baina pixkanaka auzo guztietan egizten joan eta esan ere, honetak ere, bere lana egiten duela, honetan ere utzi da daitezkelako hondakin elektronikoak, eta esan zuek gizarteak askoz aurrera zaudetela, oso argiaren azidezuen, birziklatzea eta erredabiltzen duen garrantzia eta gitarraren betebeharra dela ja ohartu zeraten, pixkanaka gizarte osoa ohartzen da. Uste hasieran, olioa jasotzeko sistema zabaldu genuen bidean, emaitza ezinobea jaso ditugu, hori ikustenek gainetik eta badakizuek segurazki zerikusi handia bidezela zuen etxeetan gurasoak bultzatuz eta bideratuz, eta animatu organikoaren jasoketan ere parte hartzera. Denon artean lortuko dugu, uda baino lehen oso guztietara zabalduko da eta ziur nago zuen etxeetan zuek egingo dezuela lana parte hartzeko eta horrela hirian ondakinak hobeto gestionatzeko. Udalak berak, udalaren ekinetan kontsumo jasangarriak zehaztea, ura, energia, kapitalismoa, energia, ekinetan elektrizitakak jarri, kaleko artezapena ondo kudeatu, adibidez, zentsore bidez, kontsumo jasangarriak erdi, denetako erakus gehioen energia kontsumoa arautu. Ura, urezaketarako euri ura bizteko guneak antolatzen, iturrietako kontuak konpondu,
Bai. Eta gomen gai txikitik. Ni uste baietz, oso importante da, gure ere kunditan eta guztik ditugun aktuazioetan ere kontutan hartzea nire jartzen dituzue ditu hauek. Eta egiten dut portzu bat, eta noski berriz ere egin beharko gara edota gehiago. Lehenoi, batzu zuen, por ejemplo, zenbat kontutan hartzen zan, hogietan eta baina bertikunean prozesien rekorrido horretan, momentu honetan zereke donostia konsumitzen dugula, dara, hogetara urte batzu baino, erdina. Eta ez da bakarrik igual, konsienteagoa garelako, eta zuek ere bai, donostia konsumitzen dezuelako etxean. Baizik eta konpoketa eskubidialako, aurratarik estartzeko bide horretan. Eta horrein ere noski, aurritu egitekela, karotan ari gara. Iken ari gara, eta ikin berrietan ere, jartzen ditugu, hemen jartzen dituzuen, hainbat gauza. Por ejemplo, noskiaren energia aprobetxatu, edo gura segun ze gauzetarako eragili egunitatik datorren guna, eta horrelako gauzak aurreik uste dira, eraikin berriak egiterakoak. Aipatzen duzu ere volumea, eta volumean ere gauza asko egiten ari gara, batetik moldeak eta gitatzeko ala neurri, baina bestetik ere arginena edukitzeko. Eta aktuazioak egiten dira, hemen aipatzen dituzuenak hobetzeko borondateaz jartzen dugu mahai gainean, eta nik uste bultzatzen dugula ere bukatzeko mentatzen duzuen beste gauza bat, biogarraioa balintatakoa da, edo inkortasuna, baina jendea badan gutxina erabiltzeko, kotxea eta oinetxe bizikleta zintzeko iba daugulako, eta hori bultzatzen saiatzen gira, segurunak gehiago egiten. Hasi, mutua delatik. Alkateak esaten duen bezala, bukarako utzi dezute, puntu daletxe bezala, adibidea eman behar dugu, kontsumoan eta gastuan, eta horraitik saiatzen gara lan handia egiten gure eraikinekin, eta baita ere laguntzen beste eraikin batzuei eskolak dien bezala, zuek ikasten duzute eskolak dien bezala. Horraitik lehenik eta baina egiten duguna da ikusi ze gastu energetiko ematen diren eraikin bakoitzean, kontagailuen bitartez eta monitorizatu egiten ditugu, eta hortikan erabakitzen dugu zen neurri hartu ditazkegun kontsumo horiek edo energia gastu horiek murrizteko. Murrizketa horietarako, desberdinak hartzen ditugu, aipatu dituzuenak batzuk, bombilla, kontsumo baxukoak jartzea, galdarak aldatzea eta efizienteagoak jartzea, eta horretaz gain baita ere, udaletxe bezala, urtero erosketa gugiak egiten ditugu, adibidez, paper asko erosten dugu urtero, baina saiatzen gara erosketa berdeak egiten, eta horretik erabiltzen dugun paper guztia, hileria guztia, birziklagarria da, eta oso gutxi da paper guztia edo paper berria. Horretaz gain ere, baina ere saiatzen gara adibidez kafe makinetan, kafiluak erabiltzen edo adibidez imprimatzen ditugunean dokumentu ezberdinak, beti bi aldetan imprimatzen. Justamente ere oso argi daukezela zentzu dira kulturo garrantzitsuak, ohartzea eta eko garrantzitsapena dela gai garrantzitsuenetakoa, lan asko egin da zentzuetan, ehuneko 30 jaitsi da hiriko argiztapen kontsumoa, baina oraindik lan handia dugu egiteke eta puntu oso garrantzitsua da honetan, baina baita ere garen gartik eta askotan esaten dugu obra hauek ez dira eta esker honekoak ez direla, proposten ez zuen gai ohartzeaz, uraren kartiketak duen garrantziaz, jasangarritasunen aldetik, baina baita ere ingurumena eta gero bondartza eta joaien kalitateari dagokionez. Garean jarraituko dugu eta ideia pare bat ere eman dizkidazuen, euri ura erabiltzen da, kartiketan eta ura potabilizazioa erabiltzen, baina zabaltzen bat dugu eta beste erabilera batzuetara ere eramaten esportu guztian jarriko ditugu proposamena eta beste eraman. Sekretaren erabilera bultzatu, baita eskola bidea ere, mendi bideak txukun eduki ikastetxera oinez iristeko guneak eta berrantolatu
alokatzeko eta errekatzeko puntu gehiago, bidegorriak oso osatu eta arautu, auzo aldatsuak igogailu bidez komunikatu, bidegorriak ere, garraio publikoa gozatu, merketu eta gazteei erraztasunak eman, baita eskolako autobusa ere, elektrikoa izatea, abarkalekoak gehiago eta merkeagoak autoarentzat hiriko kanpoaldean, bizikletak garraiatzeko sistema eduki ditzaten kanpotik, garraio pribatua, kotxeen erabilera hirian mugatu matrikulen arabera, bere okupazioa zagitu, adibidez, peajean, hau da, kotxea partekatu, etxeko bigarren kotxea hibridoa izatea laguntzak eman. Hau izan da, aurtengo ikasturteen egindako lanen lagupena, gure proposamenak kontuan izango dituztelakoan, denen izenen eskerrak esan nahi dizuegu gaur Donostiako haur eta gazteok esateko dugun entzuletera etortzea. Eskerrik asko zuen lanengatik eta neotatik. Eta guain aipatuzun gauzak, horiek denak oso importantia dira. Gauza batzuk, hain uste badakizura eskola bideak eta egia da batera, egia da horre hobetzeko asko dagoela, baina poliki saiatzen geha eskolara joateko ere, handan gutxina erabilian izatea kotxea eta oinez edo bizikletaz aukerak eman. Eta badakigu, arazo badaudela ikastetxe batzutan, eta soluzionatzen behar dugu, baina egia da sistema polita dela aldan neurrin bultzatu jendia oinez edo bizikletaz joaten. Bizikleta ikatuta, egia da, hiri honetan, bizikletan ibiltzea gozada badala, nik uste urte asko direla egiten nahi dira da, egiten nahi garela, udaletxatik esfortzu bat, bidegorria eta gehiago edukitzeko, azkeneko urte hauetan eta bidegorri gehiago daude, eta nik uste jakin behar duela ere bidegorriak egin ditugula, bizikletaz ibiltzeko, eta baina bizikletaz espalotik ez ibiltzeko, eta albadela emana ere, kotxea lekuetatik ere ez ibiltzeko, eta bere bidetik joateko. Eta hemen jende asko ibiltzen bali mala bizikletan ere honetan gehienak erabiltzen dituzte bere bizikletak, baina egia da badagoela ere jatzeko aukera bat, eta baina da urte bete edo aukera hori da bizikleta elektrikoetaz, hemen aipatzen duzuen, eta horrek aukera emango du baina jartzen ditugunean auzo altuetan alokatzeko puntuak, erresago iristea, hori arazo bat izatezan, goraka pedarak ematen, jende bat egintzat, kotxetez zitzaiolako. Nik uste asmoa da daia urten, leku altu batzutan ere jartzeko puntu gehiago alokatzeko, eta horrek errezeko du, bizikletaz gehiago erabiltzea. Beste idea bat osuna dakazue, konpartitzen deuna, eta nila dago egiteko dagoela, eta da, nahi bali madeu hiria, oinizko entzako batez ere izatea, bizikletentzako, kotxeak aldean gutxina sartu beharko dukete zentroraino, eta orduan, Donostiako bueltan, periferian, beharko dituzke batzu, eta gero hemen jartzen duzuen bezala, aukerak eman handi zentroraino etortzeko. Haupen dute daukago, baina konpartitzen dugu hemen jartzen duzuena, eta poliki emango ditugun erantzun horietan, saiatuko geha, esplikatzen zuei zertan ari garen eta zer asmoa dauden urtengo urteetan. Garbi dago, konpartitzen duguna, izaten duguna, dezuena, eta gauza batzu zailagoa dira egiten ez batzu erresagoak, eta desde luego markatzen dituzuen hildoa poliki jorratzeko konpromisoa hartzen dugu.